Egun on guztioi, gaurko prentsaurrekoan behin baino gehiagotan aipatuko den azterketaren inguruan bi hitz egingo ditut zer baino lehen. Eta esan, aurreko legealdian, legealdiaren amaieran, hainbat negoziazioaren ostean, Mankomunitateko batzar errektoreak 2010ko abenduaren batean egin zuen bilkuran bideragarritasun azterketa bat egiteko akordioa hartu zuela. Aho batez hartutako akordioa gainera. Akordio hartan, gaikako bilketa egiteko beste sistema batzuk, eta bereziki atezatekoa eta sistema mistoak aztertzea erabaki zen. Garai hartan, nolabait somatzen zen, unean uneko gehiengoak alde batera utzita, mankomunitatea osatzen zuten udalerrien nahiak eta borondatea errespetatu eta soluzio personalizatuak eskaini beharra zegoela. Bilketa sistema desberdinen arteko nolabaiteko konbibentzi bat ezinbestekoa zela. Eta sistema edozein izanik ere, helburu berbera izan behar zutela, zaborrak ahalik eta gehien gutxitu eta birziklatzen. Horregatik, akordioak ere aurreikusten zuen udalek mankomunitateari egin beharreko ekarpen sistema aldatzeko azterketa egin beharra zegoela baita ere, orain ez bezala, udalerri bakoitzak duen birziklatze maila eta zabortegira bidalitako hondakin kantitatea kontutan hartuko zuten. Esan guk otsailean legorretan hartzen dugula konpromezu bat. Konpromezu hortan esaten dugu gehien birziklatuko den sistema bilketaren bila jungo gerla. Orduan, hortik abiatuta, sasietak inpixat elkarlanean, sasietak abierazten du abierazten ditu hainbat azterketa, eta guain, Iñakik esan duen bezala, azterketa horiek mahai gainen ditugu, datuak mahai gainen ditugu, eta bertan esaten da, argi gelditzen da, bai ekonomikoki eta inguru giroarekiko errespektuz eta dana pixka bate landuz, atezatekoa dela birziklapen altuna lortuko duen bilketa sistema eraginkorrena. Horregatik, guk erabaki hartzen dugu atezateko bilketa sistema alde, eta orain, nahi duguna, beste bide bat asteagoaz, eta bide hortan, herritarren eskutik jun nahi dugu. Informazioa zabaltzen hasiko garerin, batzarrak antolatu ditugu, bilera ezberdinak auzotarrekin, eta animatu nahi ditugu guk, herritar guztiek guk, nire legorretarrei, parte hartzea, animatzea, benetan eredu hau martxan jarri nahi dugu, baino beraien ekarpen guztik beharrezko ditugula. Gauza asko daude eredu honetan erabakitzeko eta beraien implikazioa beharrezkoa daukagula. Zalibin, bakatxo bezala bezala legorretan, justu berdintzu ezta. Ikusten dugu, hondakine bilketa sistemakin zerbait egin gara daukela, alegi hondakine arazoa izan dela, eta gero eta handiko ari dela sortzen, zer gero eta dugu. Orduan, behar esan duen bezala, azterketa sakon bat eskatu izan begarain, sasitan mankomunitatei, eta pixkat bidean zinjon, bosgarren kontene horrea, bosgarren edukien ontziak hartze bide hortan, ezta? Eta guk azterketa sakon bat eskatzen genuen, zerietzen den erabat ados, bosgarren edukontzi horrek izan gozunik behar lan eragin kortasun. Eta txoko esan duen bezala, herritarrengan konfiantza eta eskatzen duela pixkat, norbean arazoa gala, azken finen, herritar bakoitze daukena eta zor bat daukeu gure naturatiko. Orduan, ez dauku beste bideik. Itxasondoko udaletxaren nahia beti izan da, ingurumen politika ahalik eta eraginkorrena bultzatzea. Hondakinen dagokinean, kontenedore marroia jartzen lehenengoak izan ginen. 2011ko uztaietik aurrea, bilketa sistema aldatu genuen, zabor edukontzea kenduz, eta bilketa maila neurri batean pertsonalizatuz. Egia esan, izugarri hobetu dugu, eta itsasondorrei egiten ari diren lana aitortu eta eskertu nahi diet.
gu gara, une honetan, mankomunitate mailan emaitza honenak dituen herria eta horrela izaten jarraitu nahi dugu etorkizunean ere. Helburu honekin beste pausutxo bat eman nahi dugu orain atezatekoarekin. Txipa eramango duten kubuen bidez bilketa erabat pertsonalizatua izatea nahi dugu. Oraingo sistemak baino gertutasun eta erosotasun handiago eskaini nahi dugu. Eta garrantzitsuena, etorkizun hurbilean gaur egungo tasa sistema aldatu eta familia bakoitzari dagokiona kobratzeko aukera eman nahi dugu. Gu herri saiatuko gara ahalik eta prozesu parte hartzaileak egiten, ahalik eta jende gehien erakartzen bai prozesu hau ezagutzea, bai informazioa biltzea aurkezten da hondakinen gaikako sistema berri honena, eta honekin batea 2 hilabete inguru iraungo ditugun parte hartze prozesu bat hasiko dugu. 3 udalerri hauekin elkarrekin diseinatutako prozesu bat izango da, eta helburu nagusia gaikako bilketa sistema berri honen ingurun daren zalantzak argitzea, eta hainbat gaien ingurun ekarpen edo proposamen berri jaso, eta ondoren esplora eta sasietako teknikariekin aztertuko diren proposamen hauek, herritarrakin pixkat sistema hau osatzea izango litzeke, eta pixkat personalizatzea herri bakoitza eta herritar bakoitzen nahietara. Hasiko gea lehen aipatu den bezala alkatek batzarrireki baten bidez, herritar guztientzako zuzenduko den batzarrireki bat. Ondoren auzo egingo ditugu 2 erronda, bai ekarpena jasotzeko, ekarpena hauek aztertu ondoren ondorioztatuz eta ekarpen hauek osatzeko proposamen berrik osatuz, eta bukatuko dugu batzarrireki batekin, non azalduko dugu nola izango da, herri bakoitzari tokatuko zaion sistema berri hau. 3 herrietan irekiko den parte hartze prozesu horretan eredu bat aurkeztuko zaie, eredu ireki bat da. Eta eredu horren barruan, aukera izango dute herritarrek esateko varianteren bat edo beste egiteko aukera izango da. Eredu izango da, hor ekarri ditugu propio ikusten dituzue ontzitxo horiek, berez, familia bakoitzek jasoko luke sorta hori. Ikusita izugarri ematen du, baina ez da beste erakoan. Sorta horrek adierazten du, entregatzen digu momentutik zertarako da bakoitza. 5 frakzio dira, nagusiki, eta marroiarekiko ikusten duzu 2 ontzi daudela. Bata sukaldean edukitzeko da, hori iztatxetik aterako, eta barruan bolsako postagarri bat jarriko da, sukaldean, sukalde inguruan sortutako organiko guztia biltzeko. Horrek dituen abantaila guztiekin. Arnaz hartzen du, ez da usteltzen, usainik ez du sortzen, hori agian sasaitan jarri barran atez-atek izango duen beste atez-ate batzukiko abantailetako bat izango. Usainen arazoa beti ahotan dago, horrekin egitatuko dugun sistema da, eta gaina erabiltzen dugu, mankomunitatea momentu honetan, 5. kontenera eta oso ondo funtzionatzen. Orduan, sukaldean eduko dugu ontzimarroi bat organikoarentzako, eta gero ateratzeko beste bat, handiagoa, 20 litroko kapazitatea dena. Orduan, handioa zergatik, poltsak bete eta korapilatu ala, aukera izan dudulako, almazen modua egiteko beste ontzitxotan. Aldiko bat, edo 2 edo 3 atera ditzak egon. 3 egun izango dira dena den, organiko ateratzeko, nahikoa. Gero aparte, ikusten duzu badagoela beste ontzi txiki bat, grisa, dala, ontziak, egunkariak, papera, kartoia, beste guztia apartatu ondoren geratuko zaigun gauza txiki horretarako, hori astean behin jasoko da. Kontenedore kubo urdin hori, 30 litroko almena daukena, hori herritarrek erabakiko dute jaso ala ez jaso. Aukera izango da, ontzi horiek kalean uztea, edo zintzilikatzea, edota bestela, ados jartzen badira, komunidade batean, esan dezakete, guk ontziek zintzilikatu garrean, denon artean konpartituko dugu 2 gurpileko kontenedore urdin bat, ondiagoa, eta hori aterako dugu astean, hori egita da. Eta ontziekin beste horren ontzientzako beste 30 litroko kubotxo hori, horia, horiko nahi dukena,
hori ere izango dute aukeran jasotzeko etxean, edota gehiagik iruditzen bale zaie, emango zaie polsa normalizatu bat, ez edo zein polsa normalizatu bat, semi-transparentea edo, horre jakin bat duena, poltsatan ateratzeko. Ikusten duzun bezala, aukera desberdinak bat ere. Eta gero, seguro galdetuko duzuela, eta zintzilikatu bai edo ez. Atezaten ikonoa bihurtu da, zintzilikatzeko euskarri, zintzilikario, txintxilikario, mila izten dituen horrek, hori ere irekita dago. Printzipioz, azterketan planteatu da murriztu behar dela, eta gehien zintzilikatzeko sistema hori, eta erabiliko ditzatekela dentsidade handiko gunetan bakarrik. Dentsidade handi, oso dentsidade handiko gunetan. 9 famili, 10 familitik gorako bloketan. Inkluso gora gore bai. Eta bizilagunak ez daute nahi, ez da derrigorrezko izango. Bere eskutziko dugu. Zintzilikatze hori edo ez zintzilikatze hori. Eta bestetan, garrisa da, noberaren etxe horrean, portalean adosten den tokian, herritarrekin adosten den tokian, kuboak utziko dira. Normalan izango da, gauean utzi, gauean zean guk gustuko dugu, eta goizen, lanera edo eskolara guatzen erago, antxe dago gustuta, berriro gordetzeko. Ez badugu momentu hortan sartu nahi, eguardin bazkaltzera etortzen ganean edo sartuko dugu. Pintzet, begibistan, estetikoki, ezer gutxi ikusiko da, ze printzipioz planteatu da gauez. Herritarrak egunez nahi dute, egunez egingo dugu. Hori ez dugu gutxi.